Arratsaldeon eta eskerrik asko EH Bilduk eta EH Baik antolatutako solasaldi honekin bat egiteagatik. Baldintza bereziak bizitzen ari gara, konfinamendu garaian bizi gara, baina bakoitza bere etxe bizitzan egon arren, teknologiak ahalbidetzen digu virtualki bada ere elkarren ondoan egotea. Gaur gurekin ditugun bi hizlariak aski ezagunak dira zuontzat. Gure herriko ezkerra independentistako bi ahots esanguratsu bai daute gaur hemen gurekin. Alde batetik, Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzaile nagusia daukagu. Bestetik, Anita Lopepe, Euskal Herria Baiko bozeramailea eta zuzendaritzako kidea. Lehenik eta behin gogorapen bat egin nahi dizuet. Solasaldi hau virtuala izan arren, ikusleek aukera izango duzue Arnaldo eta Anitari galderak luzatzeko. EH Bilduren eta EH Bairen Facebook orrialdeetan jasotako galderak egingo dizkiegu Anitari eta Arnaldori. Animatu eta egin zuen galderak. Esan bezala, EH Bilduren eta EH Bairen Facebook orrialdeetan utz ditzakezue zuen galderak. Arnaldorekin eta Anitarekin ariketa berezia egingo dugu gaur. Koronavirusak eragindako krisi sanitario, ekonomiko eta sozialari nola aurre egin diezaiokegun aztertzeko ahalegina egingo dugu. Erronka handia daukagu aurrean, baina erantzunak behar dituzte Euskal Herritarrek. Herri bezala emandako erantzunak. Arratsaldeon, Anita eta Arnaldo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Anita, zer moduz bizi dituzu konfinamendu egun hauek? Molde berezian, denak bezala, pero behar bani serri munduan bizi naizenez, jasangarriagoa bilakatzen da guzia, pixu batean bizitzea baino, pentsatzen dut. Baina mugatuak, oso mugatuak gure egunerokoan, lana etxetik egiten, umei eskola ere etxetik egiten, eta hori EH Bairen bizitza, barne bizitza ere hain batean atxikitzen entxeatzen gira, gaur bezalako moldekin, teknologia berriekin, eta bideokonferentziak eginez oso irregularki. Beraz, pantailei lotua, asko, baina momentuan hemen gauzak ez dira hegoaldean bezain larriak agian, eta horrek ere lasaitasun puntu bat emaiten du agian zuek bizitzen ez duzuena. Eta EH Bairen egunerokoari nola eragin dio hone guztiak? Hone guztiak noski ekiritzen du biltzeko, molde formalean biltzeko aukera oro, eta orduan guk segitzen ditugu noski zuzendaritzako bilkurak egiten, egunerokoari buru egiteko, nahiz eta aitortu behar den, gertatzen den honek, horre ikusia etzen guzti honek, zalantzan jartzen dituen gauza asko, dakizuen bezala hauteskunde municipalen kanpaina bete-betean ginen, hori zen gure zeregin nagusia, konfinamenduak hankaz gora ezagri du guzi hori, baina erritmo politikoa ere baldintzatzen du, zeren eta ez dakigu erriko etxeak noiz izanen diren efektiboak, erri elkargoa berdin, beste hauteskunde batzu ziren ere aurrikusiak ez dakigu horrekin ze gertatuko den, eta beste mailetan ere ditugun borroka desberdinak, doi bat zintzilik dira, zeren eta aitortu behar da, hori biltzeko zaitasunetaz gain, gogoa ere, ez dela beti, orain arte ginituen eztabaida horietarat, eta gure gogoa noski da gaurko egoera honen kudeatzera eta irakurketak ere egitea honi buruz. Beraz, baldintzatzen du noski, baina segitzen dugu alden einean ala ere. Arnaldo, zure konfinatuta zaude etxean, nola eragin dio honek zure egoera personalari, zure egunerokoari, eta EH Bilduren egunerokoari? Arnaldo? Bueno, Anitak esan duen bezala, egoera lasgar baten ondorioz, nolabait ere, hemen neurri gogorrak hartzera hartuak izan gera, eta gainera esan behar da Euskal Herria Bildu lehenengo momentutik esan zuela argi eta garbi neurri zorrotzak hartu behar zirela, jendearen osasuna zaindu nahi baldin bazen, eta horrek ekarri du etxean egote horrek eta egon behar horrek, ez? Eta, alde batetik ni brometan esaten dut batzutan, kartzelan egon garen, nola ere txapeo bat bezala bizitzela hau, ez? Baina egoera gogorra da, eta jendearentzat oso gogorra da. Zentzu horretan, termino pertsonaletan, etxean gaude, eta moldatzen gera ekinbide politikoa, Anitak esan duen bezala, gu jarraitzen dugu egiten, jarraitzen ditugu bilkurak egiten eta modu telematikoengatik,
Eta gero nik badut pertsonalki ere beste lan bat egitekoa momentu honetan, eta nik badut aita 93 urtetakoa, eta beraren gana juten naiz, abukatzerakoan beraren gana juten naiz. Eta nolabait ere horrek ere jartzen du mahai gainean askotan planteatzen dugun gai bat, eta zentralidade politikoa eman nahi diogun eta zaintza lanarena, ez? Askotan oso feminizatua dagoen alorra izanik, uste dut horrela bizi dugula, ez? Bueno, gutxienez, nik askotan esan dut bizitzan batzutan irabazi egiten dela eta beti ikasi egiten dela. Eta uste dut, halako egoera larri bat bederen baliogarria izaten baldin bazaigu ikasteko, hainbat gauza ikasteko, ongietorri izango dela. Herri bat garela aipatzen dugu, eta ja Anita komentatu du, nola baldintza ezberdinetan bizi den konfinamendu egoera hau Ipar Euskal Herrian eta hemen Hego Euskal Herrian. Anita, zein zaudete Euskal Herrian? Zeintzu dira mugitzeko dituzuen mugak eta lantegiak irekita, itxita dituzue? Lantegi gehienak etxiak dira, nun ez diren eguneroko gauzentzat beharrezkoak diren horiek, saltegi edo bestelako zerbitzuak, beraz hori Hego Euskal Herrian bezala pentsatzen du neurriak berdintsuak direla, jendeak etxean egon behar du, badira ateratzeko baimen batzu, Arnaldok aipatzen zuen bezala, familiakoen gana joateko erosketak, beharrezkoak diren erosketak noski egitera joaiteko, batzuek lanera joan behar bali madute ere nagusiaren agiri batekin joan daitezke lanera, eta gero egunean zehar etxe inguruetan paseatzeko edo txakurra ateratzeko, edo badira olako aukera batzu, desberdintasuna agian da hemen agiri bat dagola, beti gurekin izan behar duguna, beraz norberak betetzen duen papertxo bat, zeinetan bere nortasuna, bere identitatea adierazteaz gain, zergatik ari den tenore horretan ateratzen behar duen zehaztu. Eta beraz kontrola batzu dira jarriak horren egiaztatzeko, eta isunak ere agiri hori ez ekartzeagatik. Beraz, mugitzeko aukera batzuk dira, baldintza horietan sartzen bada, baina bestelan nahiko geldian da aktibitate ekonomikoa eta jenden aratonatak ere bai. Arnaldo, azken egunetan kezkatuta azaldu da Bildu, bizi dugun egoera honekin, gaixotasunaren edapena geratzeko neurri nahikoak ez daudela salatu baitu Bilduk. Zertara dator kezka hori? Zeintzu dira kezka horien arrazoiak? Lutatuko naiz pixka bat erantzunean, ez guk lehenengo momentutik legebiltzarraren kanpaina elektorala o pre-kanpaina elektoralean hau guztia lertu zenean, ez? Eta de repente lertu zitzaigun egoera bat, eta guk gure burua erakunde politiko bezala berkokatu behar genuen eta berkokatzera behartuta geunden, ez? Eta uste dut hori oso ondo egin genula, eta lehenengo momentutik esan genuen hemen, nolabait ere hau ez da tontakeri bat, hau oso serio hartu behar den gaixotasun bat da, larria da, sekulako larritasuna duena, sekulako ondorioak dituena, ez bakarrik osasun arloan, baizik eta alor sozialean eta alor ekonomikoan, eta guk gauza guztien gainetik gauza bat esan genuen, eta izan duzen, hemen lehentasuna jendearen osasuna zaintzea da. Eta gainera horri gehitu genien beste reflexio bat, esan ez, ekonomia berpizteko eta inbertsio ekonomiko berena izango da lehenik eta behin pandemiari aurre egitea, eta pandemiatik ateratzea. Osasun arazotik ez bagera ateratzen, oso zaila izango da, arazo ekonomikoari nolabait ere heltzea. Zentzu horretan gu lehenengo momentutik plantatu genitun, ostalaritzan itxiera, eskolen itxiera, eta guk baita ere proposamen bat egin genuen esateko beharrezkoak ez ziren ekimen ekonomiko, aktibidade ekonomikoak behar zirela. Azkenean, Espainiar gobernuak hartu zuen erabaki hori, oendala maregun, eta kuriosoa baldin bada ere, gutxienez politikoki adierazgarria da, ikusi dugula nola PNV eta patronala horren kontra nola oldartu egin diren. Beti ere esanez, nolabait ere horrek ekarriko lukela gure ekonomiaren ondoratzea, eta guk esaten genuen etengabean, nolabait ere ezin direla ezberdin du. Langilegoa gaixotzen baldin
azkenean aktibidade ekonomikoa gelditu beharko da. Hori gertatu da hainbat eta hainbat enpresetan hemen, ez? Orduan, gure kezka da, berriro ere, Espainiako gobernuak 13tik aurrera, ekiniko guztiari nolabait ere ateak irekiko dizkiola, ez? Eta guretzat hori arduragabekeri bada, temeridade bada, zen eta guk lehenengo momentutik ere esan genuen, lehenengo fase honetan, etxeko lanak egin behar dituzte gobernuak eta administrazio publikoak. Bigarren fase batetara juteko. Noski gu ere nahi dugu normalidadera itzuli. Normalidadea karakotzen artean, eta gu ere lehenbailen atera nahi dugu etxetatik, eta ekinbide ekonomikoari eutxi, baina horretarako baldintza dira. Eta momentu honetan guk ez ditugu baldintzaiek ikusten zergaitik. Ba, inork ez dakielako magia bat ezinez. Inork ez daki populazioaren zenbatekoa den pasatu duena gaixotasuna eta immunitatea daukana. Ez dakigu daukagun eroz aplikazio digital bat, gero jarraipen zorrotz bat egiteko gaixotasunari. Eta lehen esaten duguna da, hortik gaindi, gainera, badakigu badirela enpresa pila bat, nun ez dauden segurtasun neurri nahikoak, nolabait ere langile guarentzat. Orduan, guretzat, halako momentu batean, eta halako egoera batean, urrats hori ematea, sekulako temeridadea da. Zergaitik, guk enpresarioi etengabean esan diogun gauza bategatik, eta da, bueno, batzuk oso berandu etorri ziren neurriak hartzera, eta orain azkar atera nahi dira hemendik. Eta egon daiteken arazoa da, azkarregi juteagatik, agian berriro bueltatzen gara lehenengo tokira, eta berriro dago piko bat, eta berriro ere kontagioak dauden. Orduan, horregatik gaude, kezkatuak, esaten dugulako, arduragabeki gauza batzuk egiten ari direlako, eta hau ez da, hau gauza serio bada. Eta orduan, egin dugun ahalegina, nolabait ere pikutara bidali ezakegu korrika egiteagatik, ez? Eta bukatzeko, eta ez luzatzeko gehiago. Izaten dute, euskal ekonomia nolabaiteko ekinbide ekonomiko guztiak gelditzen baldin bada, esentzialak ez direnak aparte, orduan hondamendi ekonomikoa egon gara, baina nik atzo irakurri nituen datu ekonomikoak, japonekoak, edo alemanikoak, eta sekulakoak dira, eta ez dituzten neurri hauek hartu. Baina ekonomia munduan rezesioan dago, momentu honetan, eta beraz ez da Euskal Herriaren gai bat, ezka termino planetarioetan hori gertatuko da, eta koronavirusaren gaia ez bada kontrolatzen, hori da datorrena, eta hori da etorriko dena. Anita, zein irakurketa egiten du EH-Baik Frantziako gobernuak hartutako neurrien inguruan? Zuek ere kezkatuta egongo zarete, osasunagaitik, ekonomiagaitik, nola eragiten dio krisialdi honek Ipar Euskal Herriko jendarteari? Uste dut, zaila dela oraindik ikustea, zenbatetaraino eragiten dion. Momentuan, normala den bezala, atentzio gehiena da zenbat jende eritasunak kutsatzen duen, horietarik zenbat ez diren bizirik ateratzen, eta kezka nagusiak horretan dira. Begirada guztiak dira itzuliak ospitale eta osagarri zerbitzuetarat, eta hori kezka puntu bat da, zeren eta Frantzian gobernu honek, Macron gobernuak, baina aurrekoek ere bai, kriston erasoak egin zituzten ospitalei buruz. Austeritate politiken baitan, egoera zinez katastrofikoa zen, hau guztia gertatu baino lehen hainbat ospitaletan. Eta badator, inoiz gertatu ez den larritasuna duen epidemia bat. Beraz, kezka puntu handi bada ospitaleak, jadanik hauskorrak ziren ospitale horiek, zeinetaraino buru egin dezaketen, ondoko aste hilabetetan hain segur izanen den eritasunaren handitze bati buruz. Gero-gerokoak, ados naiz, Arnaldok erraiten zuenarekin, erresezio ekonomikoa ekidin ezina da, eta hortarik pasatu diren errietan hola gertatzen da, eta hola gertatuko da Frantzian, hola gertatuko da Espainian, eta Euskal Herrian ere hola gertatuko da. Hori izanen da gerokoa nola kudeatzen den, eta nola kudeatzen den ez bilakatzeko hori sistema kapitalistaren arazo bat, soila, zenbat diru galtzen duten orain arte sakelak betetzen dituzten hainbatek, baina horrek izan ditu beste ondorio batzu sozialak direnak, zenbat jende langabezian gertatuko diren eta beste. Orduan hori guziz arreta handiarekin begiratu beharko da. Eta galde egiten zenidan gobernuak ezarri zituen neurrien inguruan, uste dut
Antizipazio eza izan dela, antizipazioa eritasuna ezin ziteken agian antizipatu, baina ondoko egietan, auzo egietan, ala nola Italian, gaixotasunak maila hori unkitzen duen momentutik, espero ziteken ez, Frantziak antizipazio gehiagorekin jokatzea, eta egia da, hastapen batean guziz mezu kontra jarriak ere etortzen zirela, ministro batek hitz egin edo besteak hitz egin, aski da ikustea hauteskunde municipalak aipatzen dituen, ez? Lehen momentu batean, beraz, bigarren itzulia, beraz, konfinamendua gertatu eta gero iragarria zena mantenduko zela ejan zuten, gero etzela mantenduko, gero herriko etxetan auzapezak izendatzeko bilera horiek mantenduko zirela, gero ez zirela mantenduko, eskolen istearen epeekin ere olako nahasketa berdintsua izan da, eta gertatzen ari da ere orain, konturatzen girela, segurtasun edo neurri sanitario gutienak ere, ala nola maskak, ez zirela bat ere aurre ikusiak, ez zela stokarik, Frantzia osoan olako maska horiekin, eta horren araberako komunikazioa ere egin duela gobernuak, momentu batean ejanez, ez zela beharrezkoa maska horiek ez zutela hainbesterako balio, gero baiez, gero, orduan uste dut hor konfiantza maila handi bat galdu dela, ikusita antizipazio falta hori. Eta gero bestalde batetik, urgentzia sanitarioaren egoera dekretatu da, Frantzian, eta hor hainbat neurri hartu dira. Alde batetik aratonat ibiltzeko eskubidea murrizten dutenak, hori uste dut ulertzen dugula, eta erran eta errepikatu duela EH Baiek lehentasuna da etxean egoitea, etxean egoiten aldiren guziak etxean egoitea, beraz hori olako egoera batean uler daiteke. Baina horrekin batean egia da ere hartu direla beste hainbat neurri, orain hartioko aspaldiko eskubide batzu murrizten dituztenak, lan eskubidearen ahloan adibidez, opor pagatuak erreskiago behartzeko enpresetan, edo lan denboraldia ere moldatzeko krisia honen arabera, uler daitezke salbuespen egoera batean agian, baina ez dute mugarik denboran, eta hori kezka handia da, ez diotela mugarik ezagi, ez dela ere kontrol konstituzionaletik pasatu olako neurririk, nien naiz konstituzioaren defenditzaile amoratua, baina eskubideen, oinarrizko eskubideen gaia uste dut izanen dugula ere guzionen biharamunean. Eta bukatzeko, agian luzatzen naiz, baina hori frantses tradizio bat delako, harrigarria da ere ze jarrera nazionalista zozoarekin aurre egin zaion guzioni diskurtsiboki. Konfinamendua hasi zenean ezakitzen bat milioi pertsonek entzun zuten Macronen diskurtsoa, eta harrigarria da, gerla erretorikaz duen erabili guziz, gerla batean ginela errepikatu, behin eta berriz, olako delirio nazionalista bat ere dugu hor ikusi. Delirio nazionalista aipatu du Anitak. Hemen Hego Euskal Herritik ere antzeko irakurketa egin dezakegu. Hemen zentralismoa bultzatzen ari da, hemen Hego Euskal Herrian. Espainiako armada ikusi dugu Euskal Herriko kaleetan. Arnaldo, zuk ere Anitaren irakurketa bera egiten duzu, delirio nazionalistarena? Bai, oso kuriosa da, gauza harrigarria gertatzen dira, egoerak nolabait ere bereziak eta ezoikoak direnean, ez? Neri, atentzioa ditu zian, adibidez Sánchezek esan zuenean, virus honek ez zituela mugarik ezagutzen, eta handi gutxira erabaki zuten beraien muga ixtea, ez? Oda, nolabait ere, eraso egin nahi zuen independentista soberanistei, ez? Esan ez, hau ez da arazo bat Euskal Herrikoa o Kataluniakoa, hau arazo mundiala da, eta honek ez ditu mugarik. Bihartik aurrera, Espainiako mugak itxita geldituko dira Frantziarekin, beraz, beraien mugak badituzte. Eta bai, hemen, saiatzen ari dira, nolabait ere, armaden presentzia Euskal Herrian mugatua izan du da, oso erantzun herritarra egon delako, eta, igual, aukere eukidituzue ikusteko kazeroladak eta hori ejertzituaren presentziaren aurka Iruñako kaleetan eta bar, eta beraz bai, baina nik esango nuke badatorrela berriz ere agian arnas luzeko nolabaiteko erreflexio bat egin beharrekoa, ez? Eta da, dena gogoratzen dugu globalizazio ekonomikoaren garai nola esan ziren estatuak desagertu behar
eta nazionalismoa edo abertzaletasuna zuela inongo zentzurik, zatik estadua desagertu egingo zirela, eta hemen globalizazioak zuela nolabaiteke munduko gobernantza bat, eta gauza guzti horiek. Nik uste dut momentu honetan atera daiteken irakaspen bat, da estaduak bueltan direla. Estaduak bueltan dira, eta estadu ez bazera dena pasatzen dute zure gainetik. Hego Euskal Herrian, 3 probintzietan eta Nafarroan, badaramate batzuk adibidez 42 urtez estatutoa betetzeko ahaleginetan. Bueno, minutan Espainiar gobernuak erabaki zuen osasungintza, garraioa eta barnesaila berreskuratu egiten zutela, minutu batean. Hori da gure egoera momentu honetan, ez? Eta gero, nik entzun dut Sánchez adibidez esaten, zergaitik ez hitz egin industria nazionalaren defentsaren inguruan, eta hau ez da nazionalismoa. Beraz, oso kuriosoa iruditzen zait nolabait ere mundu guztia konturatu dela estadu botereak edo estadu estrukturak ez badituzu, nolabait ere ze dependienteak garen, ez? Maskarillena gertatu da, baina gertatu da toki guztietan. Oda, globalizazioak ekarri duena da, gauz askotan, ez daukagula baliabiderik. Eta hori gertatzen denean, konturatzen gera, hemen oso erretza izango zena ekoizten, beste toki batzuetan egiten delako. Hemen ere erabili nahi da, krisi hau, nacionalismo espainiarra nolabait ere, berriz ere rezentralizatzeko, ez? Eta hemendik aurrera, halako egoeratik ateratzen hasten garenean, segurazki egongo da batasunaren diskurso bat, Espainiar markoaren diskurso bat, itun berriak egin beharreko diskurso bat, eta guk uste dugu hor gauzak oso garbi eduki behar ditugula, eta gure posizioa oso sendoa eta finkoa izan behar. Biontzak aldera orain aurrekoarekin, orain Arnaldok esandakoarekin lotura handia daukala. Egoera hau ikusita Euskal Herri estrategia nazionala behar dela uste duzue, Arnaldo? Zua zaitezke, baina gero Anitari ere txanda emango dio. Bai, egoera honetan eta beti, esango nuke, estrategi nazional bat behar dugula, eta badakat irudikapena azken urtetan nolabait ere, bere garaian, Lizarra Garazi garaian egindako urrats handi batzuk nolabait ere atzera pausu bilakatu ez ote diren momentu konkretu honetan. Nik uste dut beharrezkoa dugula berriz ere herri kontzientziaren berreskurapen hori eta nazio estrategiaren beharra. Gero besterik da hitz egitea bakoitzaren ritmoaz eta bakoitzaren ezberdintasunaz. Baina Euskal Herriak azkenean askotan aipatu egiten dugu. Gu herri oso txiki bat gera, eta hemen askotan hitz egiten da identidadeaz eta pluralean hitz egiten da identidade ezberdinetaz eta bar, baina nik uste dut ezker independentistak edo soberanistak ez duela galdu behar begibistatik bi gauza. Bata, oso herri txikia garela eta gure identidade nazionala arriskuan dagoela, gurea dago arriskuan, eta beraz, herri txikia izanik eta identidade arriskuan edukiz, beste gauza bada nora irekitzen dugun identidade hori alor sozialean eta bar. Baina bi gauza horiek kontuan hartuz, noski guk behar dugula indarrak batu eta herri bat bezala funtzionatu. Gero bakoitzak bere erritmoarekin. Baina Euskal Herriaren kontzientzia hori berreskuratu behar dugu maparena, 7 probintziarena, zeren eta bestela herri honek ez ditu aukera asko edukiko etorkizunean ere libre izateko eta aukerak aprobetxatu behar da eta behar direla uste dugunez, uste dugu horretarako nazio ikuspegia etengabean elikatu behar den gauza badela. Honetan ere bai. Zuk, Anita, ze iritzi duzu estrategia nazionala behar dugu Euskal Herri mailakoa? Bai, noski, eta segur da koronavirusak sortzen duen egoeraren kudeaketan estrategia nazionalik ezin da izan gaurko egunean, estatuek dituztelako neurri desberdinak eta dekretatzen, eta ditugun instituzio apur horiek are gehiago agian Ipar Euskal Herrian gelditzen dira guztiz horretarik kanpo. Baina biharamunari begira eta atzokoari begira bai estrategia nazionala behar dugu, zeren eta egin behar duguna da eraiki herri bat beste modelo baten araberakoa, herri bat justuagoa, herri bat beste modelo sozial batekin, jendea zentroan jarriko duena, eta horretan ahalegindu behar dugu
gisa horretako krisiak gerta daitezkelako ere oraindik, biderkatuko dira insegur, krisia sanitario, krisia ekologiko eta beste, eta guk resilientzia gehiago duen erri bat dugu eraiki behar. Uste dut hori dela ezker abertzalean dugun proiektua, eta olako krisi momentuek gogorazten digute ze urgentzia dagoen aurrera urratsak egitea horren baitan. Euskal Herrian funtsian hainbat elkartasun ekimen ikusi dira agertzen, azken astetan, eta hori izan daiteke ere abia puntu bat, marjazten hasteko eta harremanak josteko, elkartasunaren espiritu horretan ari diren mugimendu edo talde edo herritar multzo desberdinen inguruan. COVID Euskal Herria dinamika plataforma hor da, pixkat xede hori duena, xedea duena epe oso laburrean erantzutea beharrezko diren elkartasun dinamika guziei ahots bat emanez, baina biharamunean ere izan daitekena, agian beste izen batekin, zenta egia da ez dela oso seksia izena, elkartasuna bezalako ideia eder baten garatzeko, baina pentsatzen dut gisa horretako ekimenak biderkatu behar direla, hainiz gauza egiten da herriaren eraikuntzaren arloan, baina egia da agian ez girela erronka horrek duen importantziaren heinean, oraindik, ez da gu ere ezker abertzalea, pentsatzen dut, maila horretan, estrategia nazionala eta ikuspegi nazionalaren atal horretan, autokritika hainiz dugula ere egiteko, eta hau bezalako garaiek balio dute ere hortarako, gure buruak hobeki begiratzeko eta gauzak hobetzeko. Anita, entzun zaitut eta ikusi zaitut azken egunetan, sare sozialetan, nola kezka handia azaltzen koronavirusaren krisiak maila sozialean eta ekonomikoan Ipar Euskal Herrian daukan eraginagatik. Ze egoera ikusten duzue eta ze neurri proposatzen dituzue edo ahalbidetuko zenituzkete zuek egoera hobetzeko? Bai, guk adierazi izan dugu guretzat kezkagarria zen puntu bat, baina ez dena ere sorpresa bat, konfinamenduak desberdinki unkitzen ditu jende populazio sektore desberdinak, eta gogorkiago unkitzen ditu hainbat sektore jadanik prekaritatean direnak. Beraz, azken finean, krisia honek areagotzen baizik ez ditu jadanik dauden jendarte ezberdintasun handiak. Hainitz hitz egiten da etxean, bakoitza etxean geldi dadila, etxean egon behar da, etxerik gabe bizi den hainbat jende bada. Ipar Euskal Herrian, herri desberdinetan, Baionan, Ziburun, Donibane Loitzunen ikusi dira dinamika interesgarriak, aterbe gabeko jender eskaintzeko momentu hauetan lo egiteko, dutxa hartzeko, bazkari bat hartzeko tokiak, eta askotan dei egin zaio jendearen laguntzari, bolondresei dei egin zaie, eta erantzuna oso baikoja izan da toki askotan. Migranteen gaia ere nahi izan dugu guk maigainean ezagi, Baionan dakizuen bezala intsegur, bada pausa izeneko zentroa, Ipar Euskal Herritik pasatzen diren migrantei eskaintzeko ajeratoki bat. Jakin behar da, pausa zentroa guziz giltzapetoa dela, momentu honetan. Egoera oso larria bizi izan dutela Espainiak estatuan hasi direlarik konfinamendu neurriak hartzen, Madriletik zuzenean hainbat jende iritsi dirako Ipar Euskal Herritat, eta behar izan dituzte zentroko bateak etxi, barnean ziren jende horiek atxikitzeko, egoera jasan gaitzak dira ere, eta hor ere bolondresen laguntzarekin egiten da aurrera. Orduan, egoera guzi honek sortzen ditu egoera gogorrak, presoak aipagen ditzazke ere, hainbat egoera dira gogorrak direnak. Nahi izan dugu guk ere foko bat ezagiz, eta ez da hainitz aipatu, baina konfinamendu egoera honek bakoitzak bizitzen dugu gure familietan sortzen ditu batzutan, tentsio momentu batzu ez, eta statistikek, frantses barne ministeritzatik etortzen diren estatistikek, erakutsi dute konfinamendu hasi zenetik familian bortizkeriak jasaiten zituzten emazte eta aurren kopurua handitu zirela, salaketak handitu zirela eta intxebur kopurua ere bai. Eta uste dut egoera horiek ere jasanezinak bilakatzen direla momentu hauetan eta horretarazten digutela, egoera juntean ere zelagitasuna den horren inguruan. Bakarrik bukatzeko nik uste dut maila sozialean egoera honek erakutsi duela jendearen
ona, elkartasunerako deiak biderkatu dira eta jendeak erantzun du. Gero, kasu isolatuak bada ere, krisia momentu hauek batzutan jendearen alde ilunena ere erakusten dute, eta ikusi izan dira adibidez Baionan, mainan haintxegoko beste toki batzutan ere, mediku, erizain eta erizain laguntzaile batzuen etxetako ateetan, mezu batzu joan hemendik, langehian jartzen gaituzte, eta holako gauza onartezinak. Beraz, onerako eta txajerako krisiak jendearen eta humanoaren alde argi eta ilunak erakutsi izan ditu. Arnaldo, hemen Euskal Herrian krisiak ekonomian eta jendearen herritarren baldintza sozioekonomikoetan eragina izango du. Modu oso laburrean eta eskematikoan bada ere, zeintzuk dira EH Bilduk egoera hori proposatzen dituen neurriak? Esan dugu EH Bilduk guztiz beharrezkoak ez ziren ekinbide ekonomikoak gelditzea, ez? Eta horrek ekarri zuen Confebask, eta PNV-en horren konten horrek ekonomia pikutara onbaten zuen. Baina gogoratu behar da lehenago tabernari guztiek, restaurante guztiek itxita zeudela. Eta komertzio txiki guztia, janariak saltzen ez dituztenak ez, baina beste guztia, arropa denda guzti hori itxita dago. Orduan guk egiten genuen planteamendu izan duzen. Bueno, krisia irauten duen bitartean, jende guzti horrek, hau da, enpresa txikiak, langileak, familiak eta komertzioak eta autonomoak behar dituzte diru laguntzak. Behar dituzte nolabait ere laguntzak jaso, ez? Eta guk batzuk plantatu genituen lehenengo momentutik. Eta esaten genuen. Ez dakana zentzurik da, nolabait ere komertzio txikia itxita dagoen bitartean, argindarra, ura, ero kredituak ordaintzea. Eta hori azkenean neurri hori hartu da, baina egin dena da suspenditua da. Orain ez dute ordainduko, baina gero ordaindu beharko dute. Bigarrenik esaten genuen enpresentzat behar da iraunkorrak diren gastuak estatuak ordaintzea. Zer da? Argindarra, gaztzieroak, guzti hori, eta langileen soldatak ere estatuaren kargu gelditu behar dira. Nolabait ere metaforikoki esan genuen bypass bat egin behartzera, egoeratik egoera berrira, ez? Zer gertatu da? Nolabait ere berriz ere mahai gainean jartzen diren neurri ekonomikoak direla adibidez kredituak ematearena. Baina kredituak ematea berriz ere ekartzen duena da jendeak berriz ere zorpetu egiten dela. Eta jendea ja nahiko zorpetuta dago, baina eske enpresentzat ere ez du balio. Enpresak behar dute likidezia behar dute momentu honetan, ez dute behar kredito berririk, porque kredito berriak berriz ere zorpetu egiten dituzte. Orduan guk esan duzen, guazen zentzu arrunteko neurriak hartzera. Ezin zaiona da jendeari bere hipoteka ordainaraztea, ezin zaiona jendeari bere alkilerra ordainaraztea, ezin zaio enpresa txikiei bere gastu iraunkorrak ordainaraztea. Guzti hori moztu egin behar da. Eta horrek ahalbideratuko du gero, berriz ere ekonomia suspertzerakoan, norabait ere beste baldintza batzutan egotea. Hori alor ekonomikoan eta alor sanitarioan, munduko erakunde, osasun erakundeak egiten dituen planteamendua gutxi gora bera, eta Txina eta Italiaren esperientziatik abiatuta, gu gauza bat oso garbi plantatu genuen eta izan duzen. Ezin gera konfinamendutik atera ez badakigu. Nor dagoen kontagiatua eta norez. Ez badakigu populazioaren ze parte bat, ze proportzioan dagoen immunizatua pasatu duelako. Ez badakagu aplikazio digital bat jakiteko nolabait ere gutxienez ez kontrol sozialerako, baizik eta jakiteko nolabait ere zorrozki nordakan norekin kontaktatu duen guzti hori. Hori da egin genuen planteamendua. Neurri ekonomikoak eta sanitarioak biak plantatu ditu. Guazen gure buruak hurrengo fase batean kokatzera, virtualki bada ere. Anita, zure ustez nolakoa izan behar da krisi honen irtenbidea? Ez duzu uste Euskal Herria hobe bat eraikitzeko aukera daukagula orain aurrez aurre, baldin eta gauzak ondo egiten baditugu? Euskal Herria hobe bat eta mundu hobe bat ejan ezake, zeren ondorioak planeta mailakoak dira eta aldaketa izan beharko da ere globala.
bertatik eraikia, noski, baina argi dena da koronavirusaren bezpera ezingo dela biharamunaren irudikoa izan. Hala ere, nik enuke pariatuko, maleruski, krisia honek balio duela hainbat jende ukaziotik eta eszeptizismotik aterarazteko. Badira eredu ultraliberal eta ultraglobalizatuan formatatuak diren hainbat noski eragile ekonomiko, baina ere politiko, eta egoera honek sor ditzake bi eszenario posible. Bat, guk ezker abertzale gisa, aspaldi honetan eraikitzen entxeatzen girena, beste jendarte eredu alternatibo bat, jendea zentroan jartzen duena, ingurumenaren aldetik jasangarria dena, baina izan daiteke beste bat guzionen biharamunean. Aipatzen dituen Frantziak ezagri dituen neurriak, salbuespenerako neurriak. Nik pentsatzen gu bezalako mugimendu politikoek bihar oso adi erne egon behar dutela horiek ez daitezen betikotu. Zenta tentaldia hori da beti lana malgutzen dugu. Ulertuta, langileak egoera jasangaitzean jartzen ditugu. Baina hori guztia izan daiteke onerako, batzuen terminologia erabiltzen baldin bada. Eluke guzionek balio behar txoke terapia baten justifikatzeko guzionen biharamunean. Eta txoke terapia zer den, 2008an pixka bat ulertu genuen jadanik, finantza munduaren krisia gertatu zenean. Hau da, modeloz aldatzeko alerta bat izan ziteken, baina erantzun zitzaion bankuei diru gero eta gehiago emanez, eta herritarrentzat austeritate neurriak hartuz. Orduan, izan daiteke alde hori, izan daiteke ere interpretazio bat, erraitearena, begira ze gerta daiteken bihar, geroa guziz zalantzako da, iriskuz betea da, eta goazen individualismoan gure buruak estera, eta bakoitzak berea salbatzera. Azken denboretan adibide txiki bat hartzeagatik asko garatu da, eta gu ere gaur horretan ari gira internet bidezko eskola, internet bidezko erosketak, internet bidezko lana, guzi horiek salbuespeneko egora bati erantzuteko balio dezakete, baina ez daitezela bilaka eredu. Hezkuntza ez da berdina denentzat egiten delarik pantaila baten gibelean. Mediku kontsulta telematikoak ez dira osagarri sistema performente bat. Eta gisa horretako tentaldiak izan daitezke ere jaiteko begira funtzionatu zuen, beraz izan daiteke eredu. Batzuek erraiten duten bezala, begira konfinamendu eta aktibitate ekonomikoaren txipitzea 2-3 hastez, eta planetak berriz ere arnasa hartzen du. Beraz etzen hain larria erraiten zenigutena. Beraz, zeptizismo horretatik ateratzeko elementu guziak dira gure iduriko, baina gerta daiteke ere beste zentzu batera. Egoera honek dituen arriskuak aipatu dizkigu orain Anitak. Arnaldo, zure ustez zeintzu dira egoera berri honek utzi dizkigun irakaspenak? Bueno, nire alor filosofikoari atxikituta aspaldi esaten ari gera eta harritzen nagusi bat da ez egonkortasunaz. Kapitalismoak oso ongi erabiltzen durra egonkortasuna. Eta beraz horrek dituen arrisku guztiekin, ez? Jenkoa hilda, erreligioak esatu dira, nola baitere esateko. Eta jendea gutxienez mendebaldean, guzti hori utzi du alde batea, eta orduan, jendea nik uste dut bizitza ez egonkor bat termino guztietan. Prekarizatzioa ez da bakarrik lantegia handatzen dena, baizik eta bizitza osoa prekarioan dago, ez? Nik esango nuke alor filosofikotik ere bigarren gauza bat ikusi dura jendea, eta da hilkorra garela, hilkortasuna begi bistan dagoela. Eta beraz, ziurtasuna, oraindik ere gehiago pitzatu egin dela, ez? Baina ni bat nator hemen hor badituela arriskuak eta badituela aukerak baita ere. Aukera zergaitik, nola baita ere, mundu guztiak zenbat aldiz eztabaidatu dugu parlamentuetan adibidez osasungintzan ematen ziren murrizketen inguruan. Eta zenbat jendek planteatu eta defendatzen zuen mugak, eta zenbat jendek esaten zuen privatizazioa zela nola baita ere gestioarentzat eredugarriena.
Eta nik uste gauza guzti horiek nolabait ere zalantzan jartzeko aukera bat daukagula. Orain gauza harrigarriak entzuten dira, baita sektore liberalen inguruen nazionalizazioei buruz hitz egiten da administrazio publikoari buruz. Uste dut teorikoki krisi honek, beste krisi batzuk bezala, baina krisi honek nolabait ere oso garbi utzi duela ezkerraren ikuspuntua. Besteri da gero jendea nolabait ere erantzungo dio honi, ez. Baina hau ez dago salbatzerik eta bakoitzak bere burua salbatzera baldin badoa. Hemen administrazio publiko oso indartsua behar dira, sektore publiko indartsua behar da, zaintza jarri behar da erdigunean, hezkuntza, osasungintza, betidanik ezker mantendu izan dituen eta defendatu dituen balorea jarri behar dira mahai gainean, eta nik eta honekin bukatzen dut, uste dut beste egunean hemen eztabaidatzen genuen honetaz, eta nolabait ere nire partetik gutxienez defentsa bat egiten nuen posizio batetaz, eta da oso importante izango da hemendik ateratzen garenean, eta ateratze hori izango da nolabait ere luzea. Eta bueltatuko geran normalidadea ez da izango lehen ezautu genuen normalidaderik. Beste gauza izango da, tutorez eta posizio sendoak plantua da. Nik uste hori tokatzen zaigula egitea momentu honetan. Eta borroka latza izango da, termino ideologiko politikoetan. Batzu jungo direlako beldurraren bidez esatera hemen estadu indartsua behar ditu, hemen autoritarismoa behar da, hemen agintea behar da, eta beste batzu jungo planteatzera, hemen askaldea ardura behar da, eta hemen benetan ditugun arazoei aurre egin behar zaio administrazio publikoetatik. Estadu bat behar gure jendea zaintzeko, eta jendea zaintzeko, eta nik uste aukera hori eukiko dugula, baina bi norabideak ongo dira. Honekin bukatzen du, bakiten roiatzen naizela ez, baina nor pentsatu zezaken orain dela 3 hilabete, Erromako hotel batean, Rusiako militarrak egongo zirela, Italiako herria laguntzen. Hori guztia hankaz gora jartzen du. Nueva Yorkera heldu dira Txinako eta Rusiako abioi pila bat laguntzarekin. Italiarrak bere buruari egiten dioten galdera da, Rusiak eta Txinak laguntzen baldin bagaitu nun dago Europar Batasuna, hori da beste eztabaida bat. Nola geldituko da Europar Batasuna honen ondoren? Eta guzti hori mobituko du, nik uste du politikagintza datozen hilabete urteetan, eta uste dut hor ezker abertzaleak eta ezker soberanistak badaukagula aukera bat. Berriz ere termino ideologikoen, uste du neoliberalak oso ahulduta atera direla termino ideologikoetan krisi honetatik. Uste dut. Besterik da, nolabait ere, jendean baita ere baduela tendentzia bat oso konservadore izatera, eta nahiago du, jakina dena, ez dakigu zer plan baino, baina nik uste dut momentu egokia izan daitekeela bederen borroka ideologikoan oso posizio irmoak mantentzeko. Zondo, arazotxo batzu ditugu Arnaldoren konexioarekin, moztu egiten da momentu batzutan, barkamenak eskatu berrizkizu gorregatik, baina badakizu ze baldintzatan ari garen olako lanak egiten. Solasaldi honen amaierara heltzen ari gara, apurka-apurka, baina ezin dugu ahaztu, igande honetan aberri eguna ospatuko dugula, egia da, konfinatuta ospatuko dugula, oso baldintza berezietan ospatuko dugula. EH eta EH Bilduk bat egin dute, Euskal Herria baterak egindako deialdearekin. Anita, zuk zein mezu daukazu zuk edo EH Baik zein mezu dauka Euskal Herritarrentzat aberri egun honetan? Aberri egun hau ospatzeko forman noski eragin handia du eta ezin da baztertu kontestua, noski. Ezingo dugu bildu, ezingo dugu elkarrekin ospatu fisikoki, baina bat ditu ere ondorioak mezu, nola erran, gure Euskal Herriarentzat dugun proiektu honen kontestualizazioan. Eta pentsatzen dut, aurretik erraiten genuenaren hildotik, inoiz baino gehiago begibistan gelditzen dela aldaketa sakona behar dela, aldaketa sakona jendarte ereduan, eredu sozioekonomikoan, eta sekulan baino evidentzian gelditzen dela,
bai beren burua abertzaletzat jotzen dutenentzat, baina baita ere beste edozein herritarrentzat begibistan gelditzen da buru jabetza hitzoren zentzua ez. Bertan ekoiztu, bertan kontsumitu, bertan erabaki, hori pentsatzen dut horrek zentzu eta erresonantzia berezia hartzen ari duela kontestu honetan, eta adibideak milaka izan daitezke, baina erakusten digutenak hobeki jardokiko genuela, gure jendarteak hobeki buru eginen ziola pandemia honi, bere buruaz jabe izan baliz hainbat alojetan, eta agian ere gisa horretako pandemiak mugatzen genituzkela errien buru jabetzatik. Errien buru jabetzatik eta subsidiaritate printzipiotik. Gure produktuek planetaren punta batetik bestera bide egiten dute, sistema neoliberal honek planetaren baliabide guztiak ustiatzen ditu bioaniztasuna kaltetzeraino, eta horrek epidemiak biderkatzen ditu. Beraz guk hemen Euskal Herritik, gure txikitasunetik egin dezakegun ekarpena mundu mailan den egoera honi, bakoitzak beretik, baina guk guretik, da eraikitzea. Gure herria eraikitzea, baina ez eraikitzea nola nahika, ez eraikitzea orain indarrean den modeloaren arabera, baina eraikitzea molde alternatibo batean. Eta pentsatzen dut, aberri egunean, aurten, azken finean, mezua, gure proiektua ez da guztiz aldatzen. Segitzen dugu berdina, pentsatzen genuelako krisi hau baino lehenago egokia zela proiektu hori, jendeentzat, ez kapitalarentzat, baina jendeentzat, eta segitzen dugu pentsatzen are gehiago hori dela martxan ezagri behar dena krisia sanitarioa ikuseta. Beraz, nire mezua eta EH Bairena aberri egunerako hori izanen da, eta noski forman Euskal Herria baterak luzatu duen deialdi horren arabera, berriz ere, balkoinak, etxeko balkoinak erabiliko ditugu mobilizazio eta borrokarako gune gisa besterik ezean. Gogoratu nahi dizuet, ikusleek aukera daukatela, EH Bairen eta EH Bilduren Facebook horrietan beraien galderak luzatzeko. Arnaldo, zu ere balkoian egongo zara hurrengo egunean, hurrengo igandean parkatu, aberri egun ospatzen. Zer mezu daukazuzuk Euskal Herritarrentzat igande honetarako? Bueno, nitak esan duen bezala argi dago oso egoera berezian bizi dugula egun hau, ez? Denak etxean eta etxetik egingo diogu aurre aberregun honi. Nik uste dut egin ditugu hausnarketa guztiak barne bildu behar ditugula aberregun honen inguruan, ez? Noski berriz ere aldarrikatzeko gure nazio izaera eta gure erabakitzeko eskubidea eta gure independentziaren aldeko apustua, baina aldi berean baita ere azpimarratzeko burujabetza hori zertarako nahi dugun, ez? Eta nitak esaten zuen bezala, gu burujabetza nahi dugu gure herria babesteko, ez? Askotan aipatu egiten da zein dan burujabetzaren inguruko eztabaidetan zein dan horren zentzua eta bar, eta gu beti esaten dugu gauza bat oso simplea dena, ez? Azkenean burujabetza da nork, zerk eta noren artean erabaki egiten du, ez? Eta gu esaten duguna da, guk dena erabaki nahi dugula, eta Euskal Herrian erabaki nahi dugula, eta Euskal Herritarren erabaki nahi dugula, ez? Eta zentzu horretan aurten eman nahi diogun zentzu berezi bat da, alde batetik hildako guztien inguruan, hausnarketa egiteko isilunearen apostu bat egingo dugu, baina aldi berean baita ere agerian jartzeko momentu honetan koronavirusaren aurka lehen lerroan ari diren sektore guztiei omenaldi nazional bat eginez. Beraien merezi dute ospitaletan lanean ari direnak, supermerkatuetan saltzen ari direnak, sektore herritar eta langile horiei omenezko nolabaiteko ekimen bat egin nahi dugu, ez? Eta horrek uste dut ere zentzu bat aberregun berregu bati, eta da, guk aber bat eraiki dugu justuagoa eta nola gauzak batetara antolatzeko eta jendarte mota bat egiteko. Eta uste dut, aberregunak parada emango digula alako kontestu batean, azteko egiten reflexio hori, ez? Hendik aurrera, Euskariak zebilbideen mundial berran, eta hainan da, hemendik 10 urtetara herri bezala, bai alor sozialan eta alor nazionalean. Eta uste dut, krisi honek parada ematen digula, lehen aipatu dudan bezala,
bain bat zortza egitut hor bat dugula gauko nola ere aurrera egiteko. Bezala, amaitzen goaz, Facebooketik heldutako galderei bidea emango diet, galdera bat badaukat, biontzako, datorren astean lanera joateko esan digute, nola ikusten duzue guztia, ez alda kontraesan bat etxean sartuta egon beharra eta gero lanera tailer batera joan behar izatea? Anita, zaitezkezu? Bon, imaginatzen dut egoaldetik luzatzen den galdera dela, eta hemen oraindik ez da horrelako neugirik, baina etor daitezke berdin-berdina, kontrajarria da guziz, bai, noski kontrajarria dela, eta frogatzen du ze interes kontrajarriak diren, naiz eta egoera honek denei behar liguken txoke bat egin, eta oartarazi zertan giren, segitzen dute kontrajarriak diren ideia batzuek. Ea, kosta ala kosta segitu behar den aktibitate ekonomikoa, naiz eta horrek suposatzen duen hainbat langile langilean ezartzea, beren osagarria langilean ezartzea, ala olako momentuetan lehentasuna da jendea babestea. Alde batetik, bide bakarra baita epidemia hau ez sobera hedatzeko, baina besterik gabe jendea delako eta izan behar lukelako edozoin agintariren lehentasuna jendearen ongizatea. Arnaldo, zuk zentzurik ikuste alduzu, oraingo opor egun hauetan etxean egon behar izatea eta hurrengo aste artean Hego Euskal Herriaren kasuan langileek lanera joan behar izatea kutsatze arriskuarekin? Eta beste egunean entzuten nuen Urkullu mezu batean eta bere mezuaren bukaeran esaten zuen eta mesedez, orain gaude oso egoera kritiko batean, orain da momentua egindako lana ez alperri galtzeko. Denok etxean, mesedez. Eta nik pentsatu nuen ere barruan. Bueno, denok etxean, mesedez, astenera arte, porque astelenean denak lanera jun beharko dira. Horrek ez du esanka ez bururik. Baina ez gu maite dugulako konfinamendua. Lehen aipatu ditudan baldintzak ez dago ematen. Deskonfinamendua eman behar da, bai, baina bermekin. Eta ez ditugu bermarik. Ez dakigu nor dagoen kutxat norkez. Ez dakigu. Eta lantegietara jungo diren horiek dakite, ez dira temperaturarik hartuko. Bidaiatuko dute zerbitzu publikoetan, lantegian jangela berdinen egongo dira. Ze kontatuko digute, metro terditara egongo direla, baina mesedez, izan ezen serioa. Hemen badaude kontrakankorrak dire eta oso nabarmena da interesak, eta alde batetik dago, lehen aipatu bezala, osasuna zaintzea, baita ere ekonomia zaintzea da, jendea zaintzea delako, eta badira beste batzuk uste dutenak azkar nola beste ere berrantolatu behar dela ekinbide ekonomikoa. Afera ez da hori, afera da. Zuek prestatu dituzue baldintzak hori posible egiteko. Hau da, baude testak egiteko mundu guztiari. Hau da, batetzue aplikital bat jendearen jarraipena egiteko. Badituzue badaukazute estrategia bat non udalak sartzen dira jarraipena jendeari zein dagoen kutsatuta. Zinez, virusaren arazoa da, eta ez ditugula sintomarik, baina guk kutsatu egiten dugu jendea. Orduan, egoera horretak berriz ere joatea, milioika persona estaduan lanera, ekarriko duena da, seguraski, logika. Nola baita ere, maiak gotzak esan nahi du, jenduko dela eta. Orduan, esaten duguna da, ez dugun denbora aprobetxatu dezagun. Lehenengo konfinamenduaren, gutxienez Euskal Herria Bilduren pentsamoldean zen. Goazen aprobetxatzera 3 aste hauek prestatzeko bigarrena. Baina horretarako behar ditugu maskarillak, horretarako behar ditugu testak, horretarako behar dugu aplikazio digital bat. Guzti hori eman gabe, jutea lanera, guretzat astakeri bada, eta beraien ardura izango da. Zer eta hemen mundu guztiak esaten du, denak batera goaz, bai, baina denak batera goaz, baldin badago molderik denak denen artean erabakiak hartzeko. Zuk erabakiak unilateralkiak baldin badituzu, oso ongi, baina hori zure ardura izango da. Oso ondo, amaiera emango diogu beraz, virtual eta digital honi, konfinamendu garaia atzeginagoa egingo zitzaizuenaren itxaropenarekin. Eskerrik asko Anita, eskerrik asko Arnaldo, eta eskerrik asko zuen etxeetatik solasaldi hau jarraitu duzuen guztioi.
Gogoan izan, zaindu zuen buruak, zaindu zuen hurbilekoak, eta igandean gure etxetako balkoietatik baldin bada ere, aberri eguna ospatzera. Zaindu eta agur. Agur.